Jose Angel Iribar Kortajarenak bere ibilbide profesionalean zein bizitza pertsonalean herri honekiko erakutsi duen harrotasun eta maitasun paregabeak errekonozimendua merezi duela iritzita, Zarauzko udalak, udalbatzarreko 3 talde politikoen adostasunez eta aho batez erabaki du 2024 urtean Jose Angel Iribar Kortajarena Zarauzko semekutxun izendatzea. Ohore handia da benetan niretzat, Jose Angel, Zarauzko alkate bezala, esker honez, zu Zarauzko semekutxun izendatzea. Gehiago, norbere herrian esatea, no? Nolabait saritu esatea edo errekonozimendu bat eukitzea. Bueno, nik egia esan ez nuen ja esperolakorik, baina, ongi etorria dut. Ikusi duteleko gaina, asko gustatzen zaiten zerbait, satanan artean erokizea esan dela. Eta benetan eramango dut hau, bihotzean, eta ez dakit egia esan ez dute gauza hondirik prestatu, porque nahiago dut bihotzetik ateratzen zekite gauzak esan, eta esan bakarrik, nagoela bete-beterik, posez, mila eskertan hori, beste mundura emango duten gauzarik edarrena esango da, hori garri hau. Niri hemen.